eskerrik asko, gaurko prentsa agerraldi honetan gerturatzeagatik, etortzeagatik. Eta, aprobetxatu nahi izan dugu nolabait, bekainan 17an izango delako ja urtebete kargu hartu genunetik, eta udal gobernu edo eskuratu genunetik. Eta, gaurko urte urn hori da aprobetxatu nahi izan dugu, zuekin horrelako agerraldeitxo bat egiteko, eta nolabait edo azaltzeko alde batetikan urtebete honetan garatu ditugun ekimen eta lan hilduak. Eta bestetik ere ibilbide honen balantzea egiteko dugu ateratzen ditugun ondorioak eta hemendik aurrera begirako ere zuei pixkatola azaltzeko, bai. Orain arte egindako hori azaltzeko, nolabait hiru atal nagusi edo hiru atal nagusietan sailkatu dugu. Batetik izan da jarri dugun izena izan da norabide argi bat udalari. Beste atal batean sartu ditugu udal balibide ekonomikoak herritarren beharretara egokitzeko neurriak. Eta hirugarren atala izango litzake eraldaketa prozesuak eta gobernantza ereduak. Orduan lehenengo igual hori azalduko dugu, orain arte egindako ibilbide honetan hartutako erabakiak eta hori azalduko ditugu. Atal bakoitza guk zinegotzi bakoitzak azalduko dugu, lehenengo neritz egingo du, bigarna Ikerrek eta hirugarna ja nik egingo dut, eta gero ja egingo dugu ondorioak eta aurrera begirakoak. Orduan. Esan duen bezala, nik norabide argi bat udalari ematean inguruan hitz egingo dut. Izan ere udalean hasi ginenean, ikusi genuen pixkat itxasontzi horrek edo bide bat hartu bertzula edo norantzko bat hartu bertzula. Eta hori erakutsi zigun inkesta batek. Herritarrei inkesta bat egin genien, 360 inkesta egin zien, hain justu, eta bertatik jaso nahi izan genitun eta jaso genitun herritarrek zituzten beharrak edo ezin egonak. Horren ondorien eta hori eskutan eukita eta pixka bat lezo etorkizunean nola irudikatzen genuen uztartuta, bi elementu horiek eskuan hartuta, legegintzaldi plana osatu genuen. Legegintzaldi plan berezia, behintzat guretzat, 4 urteko plangintza soil batetik haratago misio bat hitzartu genuen edo adostu genuen denun artean, eta misio horri esaldi bat egokitu genion edo esaldi batean jaso genuen misioa. Eta hola dio. Enpatiatik komunitatea eraikiz, pozik bizi den herri koxkorra. Horrela ikusten dugu guk etorkizuneko lezo. Misio hori 5 erronkek osatzen dute edo 5 erronken bitartez eramango dugu aurrera. Batetik, ongizate emozionala, egun gizartean dagoen egoerak ezinbestean jartzen digu erronka hau mahai gainean. Erronka horrek barne biltzen ditu edo landu beharko ditu feminismoak dakarren zaintza alde batetik eta gero umeek eta gazteek pairatzen duten egoeratik hauen ongizate emozionalaren bila. Bigarren erronka modura elikadura eta energia burugabetza ditugu. Gipuzkoako herri erreferente izatera iritsi nahi dugu nekazarikitza ekologikoaren arloan eta noski energiaren erronkari ere heldu behar genion. Euskera da gure 3. erronka, badakigu ez dela euskararen egoerarik onena eta heldu behar genion gai honi eta lanketa sakon bat eman behar genion gaiari. Oinezkoen lezo berde eta urdina da 4. erronka, eta lezok geografikoki ditun edo bi foko ditugu batez ere mahai gainean izango direnak bi errepideak, lezo banatzen duten bi errepideak eta portu industriala ere hor daukagu, eta honek kaltetzen du edo lezo herri bizigarria izan dadin. Beraz, honi ere erantzun bat emateko erronka badugu mahai gainean. Eta azken erronka bezala herri bizia da, lezok daukan identitatea eta pertsonen arteko ezagutza eta herri atxikimendua eta parte hartzea edukiko ditunak helburu. Erronka bakoitza lortzeko hainbat proiektu eta ekintza planteatu ditugu eta kronograma batera eraman ditugu eta ja pausuak ematen hasia dagoeneko. Plangintza honen ondoren ikusi genuen udalean hainbat kontratu, zerbitzuen hainbat kontratu etenda zeudela, ez zeudela indarrean eta horiek eguneratzeari ere ekin genion.
Batetik daukagu udalera ikinen garbiketa zerbitzuaren kontratua 2021ko abuztutik etenda zegoena. Maiatzaren 31an sinatu berri duguna. Kale garbiketa zerbitzuaren kontratua amaituta zegoen 2022ko martxoaren 30etik eta maiatzaren 30ean ere sinatu plenoak osoko bilkurak eman dio hasiera lizitazio prozesuari. Zabor bilketa zerbitzuaren hitzarmena amaituta zegoen 2016tik egin zuzen, eta maiatzaren 30ko osoko bilkurak onartu du hitzarmen honen sinadura egitea. San Markon ere ekainaren 7an onartu zen hitzarmena sinatzea eta hortan gaude. Beraz, sinadura bakarra falta da. Lorezaintza zerbitzuaren kontratua ere amaituta zegoen 2023ko abuztutik eta ekainan 4an sinatu berri da. Plazeta futbol zelaia zerbitzu kontratu txikien bitartez kudeatzen zen eta lortu dugu lagapen hitzarmen bat burutzia futbolaren sustapenean oinarrituko dena, eta hau maiatzako 30ean sinatu zen, eta Aitonportako tabernaren ustiaketa kontratuaren esleipena 2021tik etenda zegoen, ez genuen zerbitzurik ematen zentzu horretan, eta oraintxe sinatu berri dugu maiatzaren 13an kontratu berria. Eta azkenik eta udal barrura begira, egokitu dugu udal lan funtzionamendua, edo udalean ematen zen funtzionamendua. Honekin bilatu dugu ikuspegi orokor bat eukitzia, helburu partekatuak eta koordinazioa hobetzea, bai politikoena eta teknikarien artean, bai teknikari edo sail desberdinen artean ere. Eta pausoak eman ditugu, edo hasi gara pausoak ematen ere, barne antolaketari dagokionez, pertsonalari hain zuzen, ez? Organigrama moldatzen ari gea, eta aurrera begira aldaketak aurre ikusten ditugu. Iepa, bai, ez eta riketo xat. Tortilla zinguratu. Bale, nire kasuan Mikelek aurratu dizuen bezala, hitzen dut udal baliabide ekonomikoak herritarren beharretara aukitzeko hartu ditugun neurrien inguruan. Udal baliabideen kudeaketarako dakizuen bezala bi tresna nagusi izaten ditugu. Bat izango litzateke nolabait zerga ordenantzen tresna, eta horren bidez nolabait arautzen dugu udalak zerga eta tasak zer nola jasoko dituen, beraz diru sarrerak nondik eskuratuko dituen, eta beste izango litzateke aurrekontua, ez? Azkenean zertan eskuratu ditugun baliabide ekonomiko horiek zertan inbertitu eta gastatu nahi ditugun. Orduan, lehenengoari dagokionez, zerga ordenantzei dagokionez, esan beharra dago, horiek izoztuta zeudela zerga ordenantza, zerga eta tasa guztiak izoztuta zeuden 2020tikan, eta ohartu ginen bardutikan eman dela bizitzaren garestitze orokorra, KPI 11 igo zen, eta beraz hemen zerga horiek edo tasa horiek eguneratu gabe zeuden nolabait garestitze orokor horri, ez? Eta horrek ekartzen du azkenean, udalak baliabide gutxiago izatea, bere zerbitzuak eta eskintzeko herritar guztiei. Beraz, gure ustez, badago premia bat, edo bazegoen premia bat, nolabait, zerga horiek eta tasa horiek eguneratzeko, hain zuen ere, eskuratzen genitun baliabide horiekin, ahalik eta zerbitzu egokiena eskintzeko ondotik herritarrai, ez? Beraz, hori izan zen, hartu genuen lehenengo erakitako bat, eta pixka bat horrekin ere bai bilatu duguna da, udala hainbat zerbitzutan pilatzen ari zen defizitari aurre egitea. Esan beharra dago adibidez, zabor bilketaren bueltan, azkeneko urte 2023an 150.000 euroko defizit batek ematen zula zerbitzu horrek, ez? Orduan, asmoa da zerbitzu horiek ere bai ahalik eta gehien behintzat autofinantzatzeko bideak egitea, ez? Eta horrekin batera, plantatu duguna da, ondo dago diru sarrera gehiago eskuratzen noski, berbanatzeko diru hori gero herritarren artean eta zerbitzuek hobetzeko, baina horrekin batera nahi izan dugu gure bai, pixka bat, diru bilketa hori orekatzea jendearen ahalmenen arabera, eta beraz, birbanaketa hori ere bai, familia eta norbanakoen errentaren arabera okitzea. Kasu hortan, gehiago daukatenak gehiago jasotzeko aukera baina udalak edukitzen duena da obari sistemak ezartzeko sistema, modu aukera, eta obari horien bidez
azkenian gutxiago dutenei gutxiago ordaindu araztea, ez? Orduan, jarri dugu martxan hogari sistema bat, errentaren araberakoa, ura estolderia eta zagorraren taseira egiten diena, eta horrekin batera, oraintxe bertan egiten ari gara Lezoko herritarren errentaren azterketa lan bat, kanpo aholkularitza batekin, eta asmoa litzateke, beste bat ikusita Lezon gaur egun herritarrek ze errenta mailak dituzten, tasa eta zerga guzti hauei zein hori sistemari buelta bat ematea eta egokitzea ahalik eta gehien Lezoko errealitate hortara, Lezoko argazki hortara. Hori izango litzateke zerga ordenantzen inguruan egin duguna, eta aurrekontuei begira berriz, pixka bat, aurrekontuak kokatu nahi izan ditugu Leno Eneritzek aurkeztu duen norabide horretan, ez? Alegia, legegintzaldi plan bat egin dugu, legegintzaldi plan horrek 5 erronka ditu, beraz, aurrekontuak kokatu nahi izan ditugu 5 erronka horiei erantzuteko moduan eta 5 erronka horietako proiektuak garatzeko, edo 5 erronka horiei erantzungo dioten proiektuak garatzeko moduan, ez? Orduan, azalduko izuet gutxi asko 5 erronka horietan ze diru baliabide inbertitzea plantatzen dugun, eta pixka bat horiei lotuta edo ze proiektu edo ekintza zehatz leudeken, ez? Ez guztiak, baina bintzat nabarmendu nahi ditugun ekimen edo proiektu nagusiak. Orduan, Lezoko herritarren ongizatea emozionalari begira, hitz egiten ari gara, 763.000 euroko diru baliabideko gastu ekarpen batetaz, gastuak edo inbertsioak izan daizkenak, eta horren baitan biltzen diren proiektua beste badira, Adif erekinean egiten ari den bazterketa egoeran dauden herritarrentzako eguneko zentroaren proiektu batetik, bestetik berdintasun planerako bideratu ditugu baliabide batzuk, eta gero beste proiektu bat garatzen hasiko garena izango da, dakizuen bezala Lezo eremu tenkatu izendatzeko baldintzak betetzen ditula adierazi digute, eta beraz horretarako tramiteak egin behar ditugu, eta etxebizitza plan bat ere garatu behar dugu, eta horretarako ere baliabidek bideratu ditugu aurrekontuan. Bigarrena izango litzateke Eneritzek aipatu duena, oinezko den Lezo berde eta urdina, horretarako 474.000 euro bideratu ditugu, eta beste hor sartzen diren proiektuak izango lirateke Altamirako parkea berritzea, Altamirako anfiteatroa ezagutuko duzu igual, eta horren inguruko parkea izango litzateke berritu nahi duguna. Altamiran ere bertan, saldeamendu eta estolderia aldetikan berrikuntzak egin beharra ditugu, gaur egun ez da behar bezalako bereizketarik egiten hor, eta hor inbertsio garrantzitsu bat egiteko asmoa badaukagu. Eta gero, irisgarritasun hobekuntza batzuk ere plantatzen ditugu, eta beste, Zubitxu kalean badagor espaloi bandeko desegokia dena, nahiko malda duena, eta hor irisgarritasuna hobetza plantatzen dugu. Hirugarrena izango litzateke herri biziaren erronka, eta kasu honetan 215.000 euroko inbertsioa plantatzen da, eta hor bi proiektu nagusi egongo lirateke, batetik Saldizeko estalpea konpontzea, Saldize dakizuen bezala herrien daukagun estalpe nagusitako badia eta erabilera handia duen estalpe bada, eta hor konpontze beharrak dituen estalpe bada, eta hori berri konpondu nahiko genuke. Eta bestetik legegintzaldi hasieran eta legegintzaldi plana egin aurretik ere, gobernu taldearen asmoetan jasota zegoen Arraitokiko proiektua egongo litzateke, ez? Arraitokin, badakizu gure proiektuan jasota dago printzipioz lurrazpiko parkin batzuk egitea, eta horren gaineko erekin bat egitea erabiliko litzakena gizarte ekintza zein ekintza kulturaletarako, ez? Orduan, asmoa da horren aurre proiektu bat osatzea, eta pixkat aurre proiektu hori behin osatuta, horretarako finantzazio aukerak eta bar lantzea, ez? Laugarrena izango litzateke energia eta elikadura burujabetza, eta hor, ja da lanean hasita dago energia teknikari bat, diagnostikoa egiten pixkat udalerekinen gastu energetikoena, eta pixkat udalaren energia plan baterako oinarria jartzen, izadi 21 aholkularitzen enpresakin batea, eta horrekin batera ere bai bideratu dugu diru partida bat Lezoko energia komunitatea sortzen laguntzeko. Asmoa da hor kanpo aholkularitza baten bidez ere bai prozesua burutzea herritarrekin batera, energia komunitate hori eratzeari begira. Eta azkenekoa, Eneritzek aipatu duena, pixkat Lezon euskararen erabilera sustatzeko egitasmoa izango litzateke,
hor 20.000 euro bideratu dira, eta horko egitasmo nagusia izango litzateke euskararen plan estrategikoa jada martxan daguna, lezo euskaragarri izenarekin ezagutuko duzu da. Eta, bueno, jada martxan dago, nahiko aurreratu daukagun asmoa da, eta espero dugu ja udazkenean horrek lehen emaitza bat izatea eta plan estrategikoa definitu izatea. Eta amaitzeko pixka bat bidatu, nolabait aurrekontu mailan guretzako badirenak, ez dakit lorpen esan behar dugun, baina mai guretzako bintzat aipagarria direnak, eta izango lieke batetikan esatea gizarte larrialditarako ia 200.000 euroko diru partida bat bideratu dugula. Hitz egiten ari gara lezoko tamailarako, lezoar bakoitzeko 33 euroko diru ekarpen bat egiten ari garela, herritar bakoitzeko 33 euro. Eta beraz bada pixka bat, gure norabide eta asmoaren adierazgarri den datu bat. Eta bigarrena, lezoko azpiegiturak eta txukuntzeko beharra badaukagula ikusten dugu, azpiegiturak eta badute premia bat txukuntzeko, eta hortarako inbertsio partida garrantzitsua biratu dugu. 2,5 mila euro edo egokitu ditugu hortarako martxoan egindako aurrekontuen egokitzapen hortan. Eta, espero dugu honek bai, ez oso epe luzen, bizkat herrian bai aldaketa batzuk ekartzea eta azpiegiturako betzen joatea. Nik orain bai eneritzek eta bai ikerrek azaldu dituzte orain arte egin ditugun gauzak eta baita ere mendik urte bukera bitarte edo ze asmotan ditugun, baina guretzako garrantzitsua da zer egiten dugun, baina baita ere nola egiten dugun. Guk horri indarra jarri dugu horretan eta guretzako horrek pisu handia du bai. Guk beti esan izan dugu, guk udalegintza ulertzen dugula herrigintzaren beste arlo bat dela, beste hanka bat esan dezagun. Eta guretzako nola egiten den hori oso garrantzitsua da. Uste dugulako herriak baditula, lezon baditugula erronka batzuk, alderdiez gain herri erronka direnak. Eta hori guztien artean egin behar dugula horiek aurrera atera nahi baditugu. Horregatik adibidez, aurreko bilegentzalditan ez bezala, guk bai plantatu genuen, gobernu hartu genunean, bai EAJ-ari eta bai PSeri kasu honetan, beste bi alderdiei, tokiko gobernu batzorden adibidez, dena nolabait organu bat non erabakiak hartzen diren, bereek ere parte hartzeko gonbite egin genien, ez bakarrikan gobernu taldea, baizik eta oposizioak ere bertan parte hartzela eta bereien iritziak dekarpenak ere egiteko eta inkluso erabakiak hartzeko ere bai nola ez, aukera izan zezaten, ez? Hori aurreko bilentzen egin eta horte behirentzeko garrantzitsua dela, ez? Eman behar diogulako alderdiez gain, herri ikuspegia eman behar diogulako, ez? Guztien artean egin beharko zerbait delako. Eta gero nola ez, guzti hori aurrera egiteko herriko eragile eta herritarrekin batera egin behar dugula indarra, ez? Hor guztio batera aritzen bagera, aurrean ditugun erronkoiei egokiago erantzungo diegulako, ez? Eta hor adibidatzu jartzearen, jada burutzen ari gera parken eraldaketa prozesu bat, ikusten genulako lezoko parkeak eta herritarrek arrela esaten zigutelako, denak itxura berekoak zirela, modu berekoak zirela, eta nolabait horri aldatu egin bertzeo. Eta gainera, itxura bereko izateaz gain, berein egoerare, askok ditugulako, berein egoerare etzela behar moduzkoa. Eta orduan, guk ikusten genuen, eraldaketa prozesu bat egon behar zela, prozesu bat abian jarri dugu, herritarrekin batera, herriko aurrekin batera, eta nolabait hori ikuspegi orokor bat izateko, herrian herriko ikuspegi orokor bat izan, eta parke bakoitzak erantzun dizaiola behar bati edo eginkizun bati, ezta. Horrekin batera, lehen ikerrek aipatu du, euskaren inguruan, lezo euskaragarri prozesu ere martxan dago, horrein bat ekimen burutu dira, egizan parte hartzean nahiko ona izaten ari da, jendea erantzuten ari da, eta hortaz gu bintzat pozik gaude. Gero ere eneritzek eta ere aipatu du gure plangintzaren horren barruan erronketako bat badela ongizateren barruan lezo herri ezitzaile bat izan dadila eta hor esan behar du oinarriko kide bagarela eta hor aurrera ematen ari gara hezkuntza prozesu bat. Zaintzarekin lotua horri gurik ere legintzeko honetan garrantzi eman nahi diogun arlo bat badelako
hor bi prozesu edo martxan daukagu, hori adinberrekin batera daukagu, adinberretik diru laguntza jaso dugu, eta hori bada nolabait, hirugarren adinekoek edo gaur egungo egoera gizarteara egokitutako nolako zartzaro bat, edo hirugarren adin hori beharko luketen, eta hori guztia prozesu hori garatzen ari bereekin batera. Eta gero Ikerrek aipatun bezala, hori eneritzek uste dut, energiaren inguruan, bagabiltza energia komunitatea sortuz, eta horri, herrian badugu iratzerri izaneko talde bat, berekin batera ari gara, hor goien herri hortan gurekin batera ari da, eta hori asmoa bada, eta horretarako aurrekontuan ere ekarpenak egin ditugu, energia komunitatea bat sortzeko. Horik esan dezagun nolabait gure gobernantza ereduaren, zantzu batzuk edo, lehen aipatu dan bezala, guretzako gobernantza eredu honek izan barulako irekia, zabala eta parte hartzailea, bai. Eta behin hau esan da, igual, bai guk atera nahi ditugu, lehenengo urte honen ondorio batzuk. Hiru ondorio nagusi guk aipatu nahiko genituzke, eta lehenengoa bada urte honetan denbora asko jandigula edo indar asko jarri behar izan ditugula barruko lanetan. Konstiente gara horretaz, lehen eneritzek ere aipatu bezala bazirelako zerbitzu batzuk non urgentzia bazuten, kontratu horiek berritzeak, jada bukatua zeudelako, eta bazirelako nolabait herrian ematen diren zerbitzu potentenetakoak, eta horiek lehenbailean eguneratu behar genituen, eta egin behar genituen, hor indarra jarri dugu ere zerbitzu horiek moldatzean, adibidez, jardineritzan errefortzu bat jarri dugu, beste jornada erdiko langile bat jarri da, eta kale garbiketan ere moldaktatxo batzuk ere bideratu dira, bai langileekin berekin hitz egin da, zerbitzua hobetzea aldera, bai, hor gabezia batzuk ikusten ziren, eta langileekin hitz egin da, zerbitzu hori moldatu da, hobetzea aldera. Eta gero barruko lan horretan ere lehen eritzek aipatu du, nola ari geren guk ona sartuta ikusten genuen, udala bat zegoela nolabait antolatua, 20. mendeko udala antolaketa bateruntzez, eta nolabait guk bai behiratu jarri behar dugula enfokaia gaur egunean eta etorkizuna jarri behar dugula, erronkak asko aldatu direlako, beharrak asko aldatu direlako, eta gizarte asko aldatzen ari delako, eta orduan guk nolabait udala jarri behar dugula itxasuntzi hau nolabait jarri behar dugula bideratu behar dugula etorkizuneko erronkoi gaur egungo eta etorkizuneko erronkoi erantzuteko moduan. Eta hor barrean antolaketan, aldaketa batzuk planteatzen dira, eta horretan gabiltza badakigu honek aldaketa hauek ez direla batean emango, honek denbora eskatzen dula, baina gutxienez jarri gaitezen norabide horretan, bai. Eta orduan esandakoa konstiente gera urte honetan horrek lan asko suposatu digula, denbora asko suposatu digula, eta agian herritarrek edo herritarren begitera edo ikusten ez diren lanak badirela, horretaz konstiente gara. Baina hori esan da, jakitun gara, herrian baduela, mantenu eta inbertsio batzuk egin beharra. Bai, eta horren Ikerrek aipatu du, hortarako martxuko aurrekontuak horretara bideratu ditugu, aldaketa batzuk egin ditugu, herrian dauden behar eta mantenu eta inbertsioiek aurrera eramateko. Bai, hor herritarrekin eta egin ditugun bileretan, aurretza egindako bileretan, esaten ziguten, bereik ere nola ikusten zuen herrian mantenu batzuk, ez zirela behar bezala ematen eta inbertsio batzuk beharra bazegoela, eta guk martxoko aurrekontuei bideratu ditugu, inbertsio horietara eta mantenu lan horiek egiteko. Eta gero, guzti horretarako ere, nola ez, telegintza plana aurrera eramateko ere, Ikerrek komentatu duguna ez, azpimarratzea, zer ordenantzen, eta dudela aurrekontuetan moldaketak egin ditugula. Hor Ikerrek komentatu du, aberastasun hori banaketa hori orekatuagoa izan dadin, errentaren gaineko azterketa prozesu bat egiten ari garela, datorren urteetako ordenantza fiskalak eta egoera, lezoko herritarren egoerara moldatu daitezen, eta gero nola ez, legegintzan den plan hori aurrera eramateko ere, bai ez. Eta horixe da, eta hirugarren puntu izango litzake nolabait, lehen aipatu duen egiteko modu hori. Guk sartu ginen honean, ulertzen dugulako gauza beste modu batera egin daitezkela, eta saiatzen ari gira behintzat beste modu hori edo eguneroko horretan implementatu dadila. Ulertzen dugulako udalgintzak herriko eragileekin eta herritarrekin batera egin behar dela, udalgintza horrela ulertzen dugu guk, eta horren abian edo jarritugu eraldaketa prozesu hauek.
Hori ondori azpimarratu niko genituzenak, eta orduan bai aurrera begirako bi asmo nagusi edo. Alde batetik lehen aipatu duan, mantenu eta inbertsio plan hori aurrera eramatea, hemendik urte bukera bitarte, horrik aipatu ditu hainbat inbertsio egingo ditugunak, hortan indarra jarri nahi dugu, hori badira nolabait izango dira, herritarrek edo herritarren begietara gehien ikusten direnak, eta beharra ere badugulako lezon horrelako inbertsioak egiteko. Eta gero ja izango litzakeela gure egiteko modu horrekin. Hori hauteskundea baino lehen guk esan genuen elkartu ginen auzo eta auzotako bilerak eta egin genituen, eta berei hitza eman genien berriro ere nahi edo ez, aurkezten egon edo ez, bereekin berriro elkartuko ginela, eta orain abiatuko dugu berriro auzoetako bilerak eta abiatuko ditugu, berteratuko gara, orain arte egindako azalduko diegu, gure asmoak, inbertsioak auzoetan zeintzuk izango diren, zein asmo ditugun, bereekin azalduko diegu, baina beraien ekarpenak ere jaso nahi ditugu. Bai, eta orduan bi asmo nagusiek urte bukera arte azpimarratu genituzka. Aldetik herrian dauden behar horiek mantenute inbertsio horiek egingo ditugula, egiten hasiko gerala, eta bestalde egiteko modu horretan, herritarrekin batera, auzoetako bilerak eta egingo ditugula. Eta hor bai azpimarratu niko genuke, azpimarratu edo esan gutxinez, guk gobernu sartu ginela ero, eta gobernantza eredu horrekin ere abian jarri genula gobernu taldearekin herritarrek hitz egiteko eta egoteko aukera izaten bide zuzen bat izan zezaten, bai. Eta orduan hor bai zabaldu genitun bi egun, herritarrek nahi izango berut, gurekin zuzenean bilera bat izan zezaten, eta igual gogorazi egun horiek, bai, alde batik jarri genitun astazkenetan 4:00 7:00 eta ostiraletan 9:00 12:00. Horretarako hitzorde eskatu behar da, telefono zenbaki bidez, 943 52 988 telefono zenbakira dituta, edo bestela email bidez alkatetza@lezo.eus helbidean. Eta ez da hitzo zertu zaidan, edo bestela bintzat holaxe.